Elkarte hau pixkat herri txikietan bultzatzeko, futbol areton nolabait txapelketan bat edo eukitzeko, herri txikik eukitzeko nolabait nun jokatu edo. Orduan sortu genduen elkarte ofizial bat, ofizialtasuna emateko txapelketari eta gaude sartuta Euskadiko futbol aretoko federazion. Hoi nahi du esan, Euskadi bezala daukagula jokatzea Europa mailan eta mundu mailan. Hoi esan da, gaur egun dauzkagu 4 kategori, infantil kadetetan 6 talde ongoia urten, batetikan ikastegieta, bestetik txalburu abaltizketakoa, bidania goiatz, errezil, Lizartza Orexa eta Gael dala sortu da herri guztietako konbinatu talde bat. Gero alebinak dauzkagu, 10-12 urte artekoak, horre beste 6 talde daude, batetikan ikastegieta, beste bat ikastegieta eta baliarrain arteko taldea, 3. bezala txalburu abaltizketakoa, Igeldo, Bidania Goiatz eta Leaburu. Gero Benjaminetan 7, 8 eta 9 urte arteko aurrekin, ikastegieta, txalburu abaltizketakoa, Igeldo, Bidania Goiatz, Leaburu eta Altzo. Eta gero baita daukagu juvenil kategoritan hasi gea eta 17-18 urteko gaztekin, eta hor momentuz Bidania eta txalburu seguru ditugu aurten Gipuzkoako kopa edo antolatzeko. Mundialak datorren asten izango dira, Llore den Barran izango dira, Gironan, astelehenetikan ostiralea izango dira, eta hor daude 2 modalitate, guk egiteitunak ez, bada areto futbola, eta bestia da mikrofutsala. Mikrofutsala da 3 laguneko talde dira, porteri txikikin, atezainik gabeko porteri dira, berak eguitzeu, azpina eguitze berak, bestela zutabe bat, eta hori bitan hartuko dugu parte, munduko txapelketan. Mikrofutsaleko handik ez dakio zenbat talde izango dian, areto futbolekoa bai. Lehen fasen aurre tokatu zaiena da Engels, errusiko talde bat, eta Lloret etxeko taldea. Hain kontra jolastuko be, datorren astelenen jolastuko aurreneko partida, Engels hau ruso dia, datorren astelen 12 eta gero 29 jokatuko be Lloreten aurka. Eta beste multzen daude, Rusiko beste talde bat, Gambia eta Kafs, hau katalana dia baita. Eta, printzipioz ligaska jolastuko be, eta aurreneko bi sailkatuko ia finalerdita, gurutzatu bingo ia, aurrenekoa bigarren kontra eta bigarren aurreneko kontra, eta azkeneko bi jolastuko be 5. da 6. postu ez. Guretzat helburua da beak ondo pasatzea, harreman ona eukitzea eta esperientzia hartzea, munduko txapelketa jolastia ez da erresa izaten eta gutxi guadila honetan ez.